Arratsaldeon Oiartzun! Suziria o altxaperua bota aurretikan, lau berso entzungo ditugu. Berso horiek Ignacio Pikabea, Portugal, baserrikoak jarriak, 1970an. Berso horietan aipatzen da, Oiartzuar txirrindulariak urte hortan egin zuten beren lan handia, Gipuzkoaren izenean Espainiako txapelketa irabaziaz, baita ere aipatzen da berso batian aurreko urtean beste Gipuzkoar Arantzabalekin irabazitako txapelketa, eta baita ere berso horietan agertzen da, o entzuten da, hobeto esan da, hurrengo urteako nahia. Benetan, entzun ditzagun lau berso horiek. Aupa Jose Manuel, aupa Miguel Mari, eta aupa berdina, nik perudenari. Jose mandio zute, Gipuzkoanari, milaka esker egin, bezuten lanari. Gaur Gipuzkoan daude, arpegia laiak, ta bihotzak dauzkate, asko esanaiak. Zuentzako aldapak, ziraden zelaiak, zorion peudena, palasa anaiak. Hiru Oiartzun darrak, lasatarbia nahi, eta joan dan urtean, Arantzabale bai. Hauek alkar hartuta, ekitean lanai, atzeko numeroa, erakutsi da nahi. Gipuzkoa txapeldun, dagoela bi urte, ni hemengoa naizta, ozen maten haute. Hurrengo urtean berdin, egingo balute, kopa ederrazkoa, etxeratzen dute. Bueno, eta guain gaurko protagonistak balkoira irtengo dira, eta Txomin Perurenak baitare berso bat kantatu nahi du Oiartzuar guztioi. Aurrera iruro! Arratsaldeon denoi. Garai batian, gure zaharrak orduan gaztea zianian lanera joaten ziren urrutira. Eta gaur zoritxarrez, gazteak ere lana bila joan behar daukate. Europatikan askok egin du Ameriketa bizita, etxe honian jaiogoatik, danok ezin iritsita. Lana eginaz aberastuta, dabiltza ondo jantzita, gaur bere amak ez lukere izagutuko ikusita. Zorionak da nori. Bona xabente banak, bona Oiartzun.
lasai, oantxe digifua, laizterketa oantxe digifua hastea, badakit gogoa dakatzutela fiestetan ebitzeko, baina oantxe emango dugu salida, Venga, gora Oiartzun eta gora San Istebana!